Zelaietako lehenengo ibilbidea. Hemen ere Santrokaz jubilatuen egoitzatik irtengo gara, eta Trinketea atzekaldetik igaroz, Tornosolo ingurura, eta handik Ibaizabal erreka jarraituz, zubia, da zubian, Zubiondo etxe eta Zeletabe hotela pasa, eta erreka jarraituz, Aingeru guardako parkera helduko gara. Aingeru guardan, ermita, jesarlekuak, iturria eta bio-osasungarri parkea ere handauzkagu. Ariketak egin nahi badira. Itzuliero ibilbide honetan, itzulera berriz, erreka jarraituz, behin kasu honetan, Aurrera Letorna etxeko pasabidea zeharkatu eta plaza batetara heltzen gara, handik Txanporta plazara eta handik berriz itzulera jubilatuen egoitzara. Ibilbide erreza da, kilometro da 800 metro ditu eta ikus daitekeenez lau-laua, beraz oso erabilgarria.